Iazko urtean, Xabier Mendigurenek 1985ean idatzitako Publikoari gorroto antzerki lana taularatu genuen eta begiranon eta zorionez, ba orain Donostia saria jasotzen du obra honek, ezta? Amodio eta gorrotoaren borroka! Zua eta ura, bizitza eta eriotza! Lehen lana da huts teatroak talde moduan aurkezten duena, ezta? Eta orduan, ba ez dakit, nik uste dudala auspo bat moduan, ezta? Bueno, ba, lan ona egiten ari zarie, eta orduan, ba, to sari hau, ezta? Ziek bezala, barkatuko dautazue, zuzenki mintzo baniz, ebe! Donostiako antzerki sariaren helburua da, euskerazko antzerkia sustatzea, helduei eskainia eta profesionalek egindakoa edo. Ez aldo jan behar? Horren txatu gerro, puntxu-puntxu antzeudek. Bazekik? Ziur nago. Zuk ez dagizunik ez dago ez da, ma. Amairugarren hau ba, urte oparo batean datorkigu. Ba, iaz amairu antzerki izan ziren, 41 emanaldi eta 6.500 ikusle. Zoritxarrez, ba, gutako askorentzat oraindik antzerkia ia ez da existitzen eta euskal antzerkia are gutxiago. Eta nik uste dut horrelako sari batek daukan oihartzunagatik eta jenteak irakurtzen duela titularra besterik ezpadare bebai, ez? Donosti antzerki saria, euskal antzerkia. Berba gutxiago eta ekintza gehiago, ze zuek ere zuen sarrera ordaindu duzue, ezta? Akoxiste enekin! Nun ago belarretan urepeleko hartzainan!